Irakurzaletasuna epel nuenean, liburu hau etorri zen nire bizitzara eta berez sua eman zion. Bertan sortzen diren irudi batzuk beti izaten ditut nirekin. Eskuetan daukan hazia usaintzen duen neskatoa, lurrazpian pianoa jotzen duen eskua, Jim Morrison eta John Mirande Parisen. Liburu honetan, errealitatea zirkoa da, ipuinak olgeta hutsa dira eta edonor esnaliteke goiz baten labezo morro bihurtuta edonortaki idazle. Goiz hartan, esnatu zenean, Raymond Carver zela ohartu zen. Ez dela sekula gehiago Ricardo Goitia izango. Halakorik gertatzen zitzaion lehen aldia zen arren, ez zuen aldaketak ustekabean harrapatu, aspalditik baitzetozkion hasiera batean estonagarri zitzaizkion zeinu haiek. Bere burua, gaueko ordu txikietan idazmakina baten eta orrialde zuri baten aurrean aurkitzea adibidez, paraderoari buruzko inolako azalpen arrazoizkorik emateko ez gai. Etxeko zabor poltsatan ardo botila hutsak topatzea izan zen urrena, berak kontzienteki inolaz ere halakorik edan ez zuenean. Esanguratsuak ziren bestalde botikineko sendagaiaiek guztiak, ez Ricardo osasuntsuarentzat, baizik eta Raymond Carverrek zuen minbiziarentzat behar zutenak.